Kontuz elkarteko kide Patxi Zamora Iberia konpainian 31 urtez lanean aritu ondoren kaleratu egin dute. Haren esanetan Kontuzen eginiko lanaren mendekuz utzi dute kalean, hegazkin konpainia horretatik kanpo. Patxi Zamora, egunon eta ongi etorri. Egunon. Aerolíneas Federales jarri behar genizun hasieran, baina ez dugu aurkitu. Aerolíneas Federales, bueno. Talde pop madrildarra garai batekoa. Bai, ez dut ezagutzen, baina izena pixka bat arraroa, iruditzen zait bintzat, baina bueno, gure kasuan agian hobe izango zen, ez dakit, kaleratzen duten enpresak, eta agian abesti oso polit bat egiteko daukagu aukera, ez? Zergatik. Zergatik gertatu da hori. Lehenik eta behin, kuriositatea daukat, ezta? Zure lana Iberian zein zen? Badakit, hegazkinetan ibiltzen zinela, azafatoa zinen? Bai, euskaraz uste dut hegaldi laguntzaile esaten dela, eta bai, orain dela 31 urte eta erdi gutxi gora bera, hor egon naiz lanean. Sartu nintzen oposaketak egiten, zen garai horretan Iberia zen iniko enpresa bat, publikoa, eta oposaketak egin genituen, eta bueno, ikasketak egiten ari nintzen, eta bueno, utzi nuen 6 urte, eta eta gero bukatu nuen karrera, kazetaritza, eta baina bueno, hortik aurrera horre on naiz lanean, bai. Patxi, eta oso okerrezpanago, hegaldi luzeak egiten zenituen gainera, ez nola nahikoak? Bai, bueno, lehen 12 urte on nintzen Estatu Espainolean eta Europan hori hegaldiak egiten, eta gero ja, iaia 20 urte neraman Ameriketara eta Asiara eta Afrikara joaten bai. Bueno, eta bat-batean etorri da kaleratze hau, aurretik susmatzen zenuen zerbait? Inoiz ez. Nire kasuan, personalki, oso bitxia da, inoiz ez dudalako arazoren bat, espedienteren bat, izunaren bat, ez dakit, bai lanean eta baita ere kanpoan, kalean. Eta orduan sorpresa itzela izan da niretzat, eta bueno, hasieran ikusi genuen zerbait arraroa gertatzen zela, eta berehala gure sosmoa zen horrelako gauz arraroa norbait atzean zegoela, eta bueno, Guardia Zibilek egin dute, baina ez ziur gaude atzean badagola norbait egiten ari gara. Zuk esan duzunaren bidetik, ezta? Beste arrazoirik jarri gabe hegazkinetan sartzeko baimena ukatu dizu Guardia Zibilak. Bai, hori lehendabiziko momentuan ez genekien, eta agian informatikoren arazoren bat zela uste genuen, baina gero ja berehala kontatu ziguten, Guardia Zibilek erabaki zuten ez gai ni izatea, oso arraroa da, 31 urte ondoren hori esatea, zeren beti izan naiz gai, eta orain ez gai naizela, ez? Eta importantena da, azalpenik gabe erabaki dute momentuz, behintzat, erabaki dute nik kaleratzea. Dena den, Patxi, Guardia Zibila nor da erabaki hori hartzeko Iberia konpainiaren barruan? Bueno, oso erresa da azaltzeko. Konpainia guztiak eskatzen dute txartel bat sartzeko hegazkinetara eta aireportura, baina barruan. Eta orduan nik hori berriztatu dut, ez dakitzen bat aldiz, txartel hori. Gainera, egokitu zitzaidan berriztatzea azaroan, eta eman zidaten txartela, eta aste bat ondoren kendu zidaten. Gainera, beste kasualitatea, baita ere
azaroan guk behar dugu lan egiteko biza berezi bat Estatu Batuetara joateko, ez? Eta nahiko korapilatzua da lortzea, joan egin behar duzu embajadara, Madrilera, eta bar, eta eman zidaten 2027an arte. Orain ni joan naiteke Estatu Batuetara ezer bete gabe nahi dudanean 10 urtera, eta bapatean hemen ezin dut. Batean ez gai bihurtu zaituzte, zenbat kilometro egin ondoren zeruan? Ez dut begiratu behar ongi, baina nik uste dut nire kalkuloak izango direla 20.000 ordu edo gehiago egaldietan. Bueno, zure kaleratzearekin sustoa eramango zenuen, sustorik bai, zeruan, edo aireportuetan? Bueno, susto batzuk, beti gidatzen zarenean baita ere, noiz behinka susto txiki bat duzu, hegazkinetan ere bai, gauz batzuk bai gertatu zaizkit. Baina, bueno, susto handiena izan da niretzat jakitea kalean geratzen nintzela, ez? Bueno, eta kaleratze horri elegitea jartzeko aukera izan duzu behintzat? Bai. Errekurtso bat? Bai, hori argi dago, eta barne ministerioaren kontrako salaketa jarri dugula, oinarrizko eskubideak urratzeagatik, guri iritziz gertatutakoa jazarpen ideologiko argia delako, eta gainera aipatu dudanez arbitrariotasun osoz inongo azalpenik eman ez dutelako, eta nire burua erabateko indefentzio egoeran utzita, babesik gabe, eta gauz nahiko kafkiana dela nire ustez, momentu honetan ni kalean nago, langabezian nago, enpresak ez daki zergatik, eta nik ez dakit zergatik, zeren niri ez didate ezer esan orain arte. Nik egin ditut paso guztiak jakitekoa zergatik ez gai naizela, eta momentu honetan ez dakit erantzunik ez. Zure esanetan kontu zen eginiko lanaren mendekuz utzi zaituzte kalean? Gure ustez argi dago. Guk gertatzen dena, guk ez genuela pentsatzen min personala egiteko pres zeudetela. Eta orain konturatu behar gara, hainbat jende berriz ere indartzu sentitzen ari dela. Naiz eta aldaketa, hemen Nafarroan aldaketa handia bizitzen ari gara, bai gobernuetan, bai udaletxetan, baina hau prestatzeko zein indartzu dauden, ez? Horrexegatik guk gure planteamendua da aldatu behar dugula egoera, zen ez da gauz personala, da kontuzek egin duena, eta orduan nik pentsatzen dudana da niri horrela niri kaleratzen nautenean hau egiteagatik, eta hemendik aurrera nora sortuko da zerbait salatzeko. Zeren ondorioak oso larriak dira. Badirudi, sistemaren estrategia hori dela, ezta? Eraso personalak eragitea, kolektibo baten barruan esate baterako, enpresetan kaleratzea gertatu direnean, kaleratu dituzten langileak, zenbait sindikatu jakin, horietan aritzen ziren laguna kanporatu dituzte, edo mozalegearen ondorioz hainbat pertsonaren kontu korronteetan dirua kendu zaritu da estatua. Bai, hau da bere estrategia, baina kasu honetan abokatuek diote oso arraroa dela, zen Guardia Zibila da zerbait publikoa, ez? Da tresna publikoa, eta tresna publikoak sartzen enpresa pribatu batean norbait kaleratzeko oso arraroa da.
eta guk nahi duguna jakitea nola egin duten eta zein kontroleak dauden eta nork babesten du horrelako konportamendua, ez? Bueno, zenbat egun daramatzazu kalean? Langabezian, txartel hori kendu ziaten azaroan, 22an, baina, eta begira nola diren gauzak, enpresak mantendu dit kobratzen 2 hilabete, baina kaleratu naute orain 16an, orain dela ez dakit, 2 aste edo 10 egun, ez dakit. Bueno, atzo babesa laukoak gobernuaren atzean dauden 4 alderdiek erakutsi zizuten parlamentuan izan zinen atzo. Zer nolako ekitaldia izan zen? Oso ongi eta eskertzekoa da, zen bi bide, gure ustez, bi bide ditu nire kaleratzea, eta da, bat da kontu zen lanagatik, eta beste bat autoeskundeetan aldaketa izeneko hautagaitzan aurkezteagatik, ez? Orduan, nik eskatu nien, babesa, ez da ni bakarrik, zerbait personala, zen nire ustez importantena da jakitea nola egin duten, eta gure borroka da beste norbaiti inoiz ez berriro gertatzea niri gertatzen ere zaidana. Gogoratu dezagun, Espainiako gorteetarako hauteskundeetan senaturako zerrendan zeundela. Zerrenda buru oso interesan hau? Ez, bigarrena zinen. Orduan, atzo lotu genuena zen, atzo zen, astelena, ja ez dakit, ez da. Ostiralean elkartu ginen, pixka bat prestatzeko hoja de ruta batez, eta atzo prentsaurreko batean babesa eman zidaten, eta gero hemendik aurrera instituzio guztietan galderak eta iniziatiba batzuk prestatuko dute, eta hemen orain esango kontatzen dizut, Madrilen ja jartzen ari dira galderak, bai senatuan, bai kongresuan, barne ministroari ea zer erantzuten duen. Bueno, esperantza gutxi erantzun horiekin, ez da? Beti kontuztik, beti salatu dugu, uste dugula estatu espainolean demokrazia nahiko pobrea sufritzen garela, ez? Eta hau da beste kasu bat, beste ustelkeri kasu bat. Orduan, hori onartu ondoren, argi izan behar dugu ere, borrokatu behar dugula, eta nahi badugu gizarte bat garbiago eta demokratikoago batu behar dugula, bai alderdiak, bai sindikatuak, bai mugimendu sozialak, eta bai gizartea lortzeko beste egoera bat bai guretzat eta bai gure seme-alabarentzat, ez? Nafarroako aldaketa politikoa 2015 urtean gertatu zen, kontuziz zenbat zordio aldaketa politiko horrek? Bueno, guk ezin dugu ez dakit kopuru bat esan, baina jende guztiak esaten du, gure importantzia izan dugula. Nire ustez kontuzeko lana batez ere bere importantzia izan zuen batzeko jende, bai alderdiak, bai sindikatuak, bai jendea mobilizatzeko, eta baita ere guk kontuzeko kazetariak egin genuen liburu bat, El Bankete, eta dakigu ere pixka bat mina bai egin diola erregimen kortijero hori, ez? Orduan, afera da guk aipatu nahi duguna da jarraituko dugula bai salatzen, bai ikerketak egiten, eta gure helburua da gardetasuna lortzea eta beste gizarte batean demokratikoago lehen aipatu nuen bezala
lortzea, ez? Kontu zen lanean jarraituko duzuela, behin eta berriro nabarmentzun duzu, eskuartean zer daukazu, zertan ari zarete lanean, zenbateraino esan dezakezu, esklusiba mundiala nahi dugu Euskal Herria irratian? Izango dudanean, agian Euskal Herritarako izango da. Momentuz, lotzen ari gara, bakarrik pista bat emango dizut, eta da, zalatzen ari garena da Guardia Zibilak kaleratu nau, ez enpresak, baina esan behar duguna da, operazio zikin hau, uniformeak dituzten kuerpoak edo, ez dagoela bakarrik. Esan nahi duena da, batzuk gorbatarekin ere bai sartuta daudela afera honetan. Eta gorbata duten horien artean Nafarroako kutxako kideak egon daitezke, horien inguruan ikerketa asko egin zenuten eta ustelkeria kasuak argi eta garbi utzi zen dituzten gizartearen begi aurrean. Nafarroako kutxako inor dago zure kaleratze honen atzean? Hori susmoa badaukazue? Susmo asko, eta bakoitzak du bere ideia. Argi dago, guk bai elbanketen, bai gure salaketan biluzik utzi dugula, ez dakite jende oso importantea, bai Nafarroan, baina kontuan hartu behar dugu ere, bai Espainian, ez? Eta guk ukitu ditugu personai batzuk nahiko importanteak. Ez dakigu oraindik, baina ziur nago lortuko dugula jakitea nor dago ustelkerian kasu honetatik atzean. Hori argi eta garbi. Dena den, gaur irakurri dut deklarazio batzuk egunkarietan, eta esan nahi dut gauza bat. Eta da, guk beti gure salaketak, gure frogarekin eta gure pensamenduarekin eraman ditugu epaitegira, ez? Baina egun hauetan politiko batzuk salaketak egiten dituzte frogari gabe, eta guk beti esan dugu ustezko ez dakizer, baina hauek uste dut bere kortijoan beti egin dutena nahi dute jarraitzea, eta horrexegatik gure borroka da hori buelta emanez, zeren ezin da beraiek beti esaten dute nahi dutena eta doainik ateratzen zaie, eta guk beste aldetik beti kontu handiarekin, naiz eta kontua handiarekin ibili, nire kasuan adibidez kaleratu nautela. Kan auziaz galdetu dizute aurretik, uste duzu Nafarroako kutxaren inguruko ikerketa batzordea zabaltzen denean parlamentuan gauza gehiago jakinen ditugula, asko dagoela jakiteko, asko jakinen dugula oraindik ere? Nik uste dut badagola, bai, asko jakiteko, baina zalantzak, bai, hor daude, gauza oso argi dago, adibidez, naiz eta jendea ez jakin, baina Auzitegi Nazionalean kasua oraindik dago irekita. Eta ez dakigu zer aterako diren hortik. Baina bai, adibidez, oso gutxi dakigu nola bukatu zen kutxari buruz. Ez dakigu nork antolatu zuen bere amaiera, ez dakigu zein etekinak atera zituzten hor barruan egon zinenak, zalantza asko ditugu, baina nik bakarrik gauza bat oso argi dago, eta nik gogoratzen dut parlamentuan ere eztabaidatu genuen kutxakaneko historiari buruz, eta gogoratzen dut nola Enrique Goñik esaten zuen la caja de ahorros de Navarra no ha desaparecido, existe.
hori zen bere esaldi famatuena, eta nik orain galdetzen diot gizarteari non dago Caja de Ahorros de Navarra. Barcelonan. Bai. Puigdemont bezala. Puigdemont Bruselasen, baina gainera bitxia da, Enrique Goñi adibidez, bai, Barcelonan jarraitzen du lanean, eta kobratzen ez gutxi, hori ziurtatzen dizut. Oso ongi, kazetaria zara, baita ere, Kontuzen auzionetan nola sartu zinen, zergatik, zerk bultzatuta? Bueno, nik ezagutzen nuen Kontuz, Kontuz jaio zen Urralburoren kasuan, eta izan zen gainera parte demandante edo horrelakoa. Tarduan, Kontuz berriro agertu zen Gaztelun Parentzaren parkineko aferan, eta berreskuratu genuen Kaneko historian, Nafarroako Kutxaren historian, eta 6 persona bildu ginen, eta 6 euro jarri genuen bakoitzak, bat jarri zuen 10 eta 40 eurorekin hasi ginen abentura hau. Eta uste dut, zerbait gerra pixka bat eman dugu, ez? Urruti iritsi zarete, eta urrutiago ere iristeko aukera izanen da seguru. Kontuz elkarteko kide Patxi Zamora, mila esker honiz gurekin izateagatik, eta aurki gurekin nahi zetu berriz. Lehen aldiz izan da, baina oso posik eta mila esker zuen. Orain hasi da harreman luze bat. Vale, pues. Eta esklusibaz beteta gainera. Denak zuretzat. Aiota ongi zan. Venga, mila esker. 1, 2, 3, 4! Metropoli Forala, Euskal Herria irratian.